londinense de este campeonato de Europa del peso welter. El 5 veces campeón del Reino Unido, Bradley azaltzen den tunel horretan Bradley Skit. Sekulako burrunda dago hemen. Argazkiak ateratzen giro paregabea. Eta hainbat urte geroago euskal boxeoak Europako txapeldun bat izan dezake, hori nahi genuke. German Ejarragaren eskuetan dago. Badator Bradley Skit, Alan Smith bere entrenatzailea eta gainerako laguntzaileak inguruan dituela. Bere eskerraldean datorren buruzuin bizartzuak garen ikuste Joseo borrokaldi batzuk egingo zituela. Bradley Skit riñean mutila hundia, metro bat eta largo egita bost zentimetro, Kermane paino bederatzi hamar gehiago. Ez dakigu hori erabaki garria izango den, baina bere boxeatzeko era behintzat horretan oinarritzen du. Alde batetik bestera asko ibiltzen da eta esker jaba sarritan ateratzen du. Atera bakarrik ez, sartu, eta hori da balio duena. Kerman Lejarraga dator riñeran, soramena izango da. Iruditzen zai ingelesarekin ikusiko dugula nik epaitu dudan kombatearen antzeko zerbait, mugitzeko moduan eta boxeatzeko moduan. Hori bai, Kerman ez da kosi. Zaki Twitter bidez edo bestela, baina kapertzen elkarrekin edo. Hau da giroa, jendea zuti, oiuka. Oh.
Ando Migago Jose Uskiza entrenatzaile nafarrarekin ikusi dugu. Eta César Núñez ere aldagelan zegoen Germanekin batera. Bueno, beraz, laguntza faltarik ez dauka Germane. Animo falta ez behintza. Nineuk ere Pedro Mari parkatu gara zu baina esan diot. Gaur ni ez nago gauzak bete behar erazteko aurkariei ondorioz, zaindu zure burua bezpare. Epaietariko bat horri ikusi duzu, eh? Lehen rinean egon den berbera da, Philip Walter. Bestea, Arnold Golger eta Luka Montella, hori txetira, hiru epaileak. Eta rinean, Daniel Van de Ville. Europa mailan epailerik onenetarikoa, Estatu Batuetan eta lan egiten duen gutxienetariko hoietako bat. Eta Rally Eskiten zenbakiak ere oso onak, 27 garaipen galdutako bakarra Franki Kabinen aurka hain zuzen ere. 12 KO alde horretatik Kermanen zenbakiak hobea tira. Herman Lejarraga, 24 borrokaldi egin ditu, dendenak irabazi, eta 19 asalto guztiak agortu baino lehen. Herman Itabada marka, etxean, Euskal Herrian eta bere txokoan 3-4 lagun. Eta ingelesak, zaki rina ez ote duten apurtuko, horrebeste laguntzaile eta babesleekin. Eta? Horrela da. Zaki bizkaiz zainak edo zer da motra diren. Herman Lejarraga. 6 urte, metro bat, 75 centímetro, 6 kilo, 1 gramo. Eta dute saltezak eta German Euskal Herria zurekin dago. Hau da burrunda da, hau da sarata. Hemendik aurrera, ukabilek hitz egingo dute. Eta guk ere, bai, gure tokatu zen. Ea euskera zitze egiten duten ukabilek. Hori nahi genuke. Oskar Ringo bonamena handia. Bueno, txikia, baina kriston tipoa. Hola, hola. Barkatu? Eta estabankoa usten dizutela. Moment. Zerreitik, listo. Egan atzeratzen. Supervisorea faltazan. Ere... Ixe gure edo sartuko zitzaion. Bueno, hasi da. Eta ikusleak ere hasi dira. Kerman animatzen. Orain arte, Bradley Skill aurrez uste genuen gidoia betetzen ari da. Esker jaba, behin eta berriz. Askatzen. Bai, distantzia mantenduz eta... Nik badakit zer dan hori, gertutik ikusita. Aurkari hei, nola dintilindalan jartzen zaizkien zangoak. Berriro nahi. Eta ingelesa karga jartzen ari gintzen ari da, aurpegian ere antzemate zaio ezker jaba sartzen duenean. Konturatu da jab oizko batekin ez duela lortzen morgakoa frenatzea. Gogotxu dago Kerman, Nola ez du izango ba. Atzor arte, gozea galanta pasatu du. Eta orain, gozea dauka. Ez dakit, hemen dik aurrera zer gertatuko duen Pedro Mari. Baina zerarekin oso itxaro pentsunago. Esku gehiago iristen ari zaizkio ingelesari, nik espero nituenak baina. Hazi era honetan. Ara, eta heltzen zaio, burua mugitzen dio.
joka honek hilabeteko atzerapena izan zuen German Lejarra dekainean izan dako lesioaren ondorioz eta horrek nik uste amorru eta gogo handiagoa eman diola morgakoari. Pedro Mari frontoietan partidua doan neurrian apostuak aldatu eta egoten dira, ez? Esan duke momentu hontan momio aldatzen ari dela. Vuelta man. Le, ez dakit vuelta. Baina azeran ematen zitzaion nagusitasun hori. You are five in the corner. Ez dut uste. Horren nabarmena den. Ba, ingelezeko zorroak dira eta igual pentsatzen zuten ez zuela inbeste jotzen, ez zela harina, guardia ez zela inbesteakoa, baina hor dago, German, ez batzen duen bakoitzean. Gabilka da asko ikusten ari zen, dio. Bukatu da lehenengoa. Hanik Germaneri eman dio. Bai. Neuk ere bai. Ezakit guztiz objetiboa nahi zen, baina... Ez da nik ere, eta lehen gertatu dana gertatuta, ba horatik eta gutxi, hau, baina bueno. Ukabilkadak berriro ikusten ari zarete. Ze, ni bezala itxaropentsu, ala ez, lehen asalto honekin. Oso, ze, gainera aurreko zuzen jabori Elzen zaion bakoitzan, ezkiti aurpegi aldatzen zaio. Eta lehen da bizikoa garbia iritsi zaionea, dardar batean jarri zaizkio hankak, beste hainbat bozalari dut gertatu da gauza bera. Ni goratu dit Paulsen bezalako borrokan. Lehenengo kolpea jaso eta aurpegi aldatu. Bai, eta burrola gainera lurrera eta dana joatzen. Ea. Bai, nik uste dute hori izango dela agian orain eskiten taktika esku gehiago ateratzea, abiadura gehiago jartzea. Ze lehengo martxan arrisku handia du. Ni beldurra ematen zian zen Germanen azala. Ea mosketarik izaten ez duen. Bai, ze Britania ematen horrelako arazorik izango duenik. Azal berezia dauka, izan honek. Eta sudurra, bai. Hori bera pentsatzen ean ditza, Pedro Mari. Ena izan usartu esatzea, baina... Nire antzian dauka sudurra. Ez, honekin irabazit ezaitu. Bai, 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 bai. Bueno. Ole, ara! Zaritzin beharko diola. Gerri aldea. Bakartu. Nik uste bukatu dela. Nik uste bukatu dela. Germanak Europa zerbendun izango da. Izan daiteke. Ezituzten. Bax. Egitaren dira beda. Era, okertuta dago. Okertuta dago. Ara. Europako txapelketa. Oso hartu dauka, hirugarren ez lurrera, eta eskuia la bota dute, beraz, Europako txapeldun German Lejarra da. Arro hauek. Gozoa asmatuko zuten, baina baita jaso ere. Bigarra salto, Berrogeita bost urte geroago, Euskal Boxeolari bat, Europako txapeldun. Haundia egin du, Pedro Mari. Eta horrelako aurkari baten aurka, eh? Arrokeiak bat batean jontzaizkio. Lehen da biziko eskerra egin zuzaionean, ai ama. Eta geho ja, Jesus, Maria, Jose, eta santu guztiak. Ara, eskontazunet, zaleget. Egundoko jipoia eman dio Karma Lejarragak. Ez dio bere bozeba egiten utzi Britainiarrari. Alaba, besoetan duela. Oh.
Eta ez da bere onera voltatzen, eh? Okay. Begira. Era bat. Era bat apurtuta dago, Jaldi. Era bat. Era bat. Jota. Era bat. Jota. Ikur izagun berriro, ukabilkadak. Ez que goi eta behean. Ukabilkada bat zartzen zuen bako izan. Ara, ara, ara. Eskuin krotxeta izan da. Eta nabaritzen da gainera garunean zeran zuen garun guzti alde batera joaten da golpearekin batea, eta hor geratu da oreka gorde nahiean. Ero bibelean, Juan. Bai, guardia jetxik egindu, eta Pedro Marizio bezala mantatxikiarena. Aurpegia eta sudur hori babestu gai bat dituzo, abek aldean utzunea dituko dituzo. Ibel inguru harrapatu dio, eta belauniko gelditu da. Ematen zuen, etxela zutituko. Zutitu da, baina berriro kolpe zaparra da etorri zaio. Eta agur jaunak. Hortzi amaitu da Bradley Skiten gaurko norgeiagoka. Bere laguntzaileek eskuiala jaurti dute. Ai, egin zezaketen gauzarik honen. Kalotzekoa da, baina ja kombatea geratuta zegoen. Eh? Baina ala eta guztiz ere behitzat egin dute. Baina hauen kontua ere amaitu da, ez da? Bla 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 entzun ditugu era gutxietakoak eta papatean horrela historia guztiari gainbegiratua edo errepaso ematea zaila da, baina Europako txapeldun den laugarren euskalduna izango da, ezta? Ba, Uzkudun, Urtain, Zenin eta Germán Lejarraga, horrela izango da. Ez dut uste, beste batzuk ere saiatu dira, Andoni Amaña bera esate baterako, Antunez gaur egun epaile lanetan ibiltzen dena, baina honek uste dut hiru aldiz boxeatu zuela Italian eta denetan galtzaile izan zen. Azkena Bretaña erezuma batuan. Bai. Eta orduan araudiak desberdina ziren, zauria ere kizitzaion burukada baten ondorioz, baina orduan ez ziren katulinetara joaten. Bueno, kontu hoi ezarra dira, orain horrei heldu behar diogu, ezta? Vencedor! Por KO técnico! En el segundo asalto! Germán Lejarraga! Hortze dago bien arteko besarkada. Uste baino bizkorrago bukatu zaigun orgeiagoka. Goizaldeko ordua eta izango dira berehala. Eta amaitu da gaurko boxeo saio luze eta bikain hau eta gainera. Eta zerak izango duen nazioarteko erakundeetan, zerrenda desberdinetan gaurko emaitza horrek. Bai, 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 bai. Baina erraldoi baten pauso eman du Germanek erakunde guztietan bost lehen da bizikoen artean sartzeko, eh? Haundia egin du, Pedro Mari. Babai. Ni neukere aitortu behar dut, zalantzak nituela. Ni neukere, hauen arrokeri horrek... Zalantzan jaik. Bai. Ni bestagunean komentatzen nion txutxiri. Ez que ikusten dut, hain indartzu, German, puntuetara eltsekotan irabaz ezakela. Eta bigarren asaltoa kaos irabaztea, bueno, merezidu. Ai, alde horretik ikusten dut tirolari guztien merezidutela garaipena, baina, bueno, gurea da eta gurea gehiago. Aizu, zure inguruko guztiak irabazten ari dira, zuak arri falta zara? Bai, eta... Haundia egiteko. Lehen egonaz ikusten, horretatzen duela, iaz herriko irabazten duela. Sois los mejores, la gente que viene a apoyarme. Lo hago por vosotros, sois los mejores, tío. De verdad. Hortxe dago, Kerman.
Josu Lopategi, Txutxi del Valle bere entrenatzailearekin, promotorako beste kideekin. Haze aldaketa izan duten hauen aurpegiak ere, Pedro. Bai. Orain dela 10 minutu ez zeuden hola, eh? Ha! Hortzak estututa eta... Ea. Horrein dijentea barruan dago, eta ia inorkestu aldegin, eh? Ia inorkestu aldegin. Ea Kermanekin itzaiteko moduli dagoen, Kerman, mesedez. Ezkerrik asko. Kerman, zorionak, garaipen, pikaina. Mi esker, ba. Izan da preparazio luzea, baina, bueno, disfrutatu dut pillo bat, da, konbatean beba, disfrutatu dut pillo bat. Zuk uste baino, errezago behar bada. Ba, nik pentsatzen nuen, amabia saltara ailegatuko nitzela, baina, bueno, azkenean, ba, kaua heldu da, eta nola heldu gainera, ba, hiru aldi. Bai, hiru aldi, baina, bueno, oso ondo, oso pozik. Hamen da, bon, nire... Ez daukat ezebez. Bueno, garaipen honek, ate guztiak irekiko dautu. Bai, bueno, momentuz ja, hankak edukiko ditugu lurrean, dagoaz, entrenatxera horien deskantxu bat hartuko dut, entrenatxera da nirekidekin entrenatxera. Horian nire nahi dudana. Brali eskitek, ematen zuen baino arrisku gutxiago. Bai, pentsatzen nuen gogorrago izango zela, baina harrapatu dut behan, da egin diot, mina ja goan, goian harrapatu dut. Lehenengo goian harrapatu duzu? Bai, da gero behan. Bai, hasieran bat ezker bat. Bezala lehen ezkerra sartu duzunean, bai. Kakalarrila sartu zaio. Bai, nik igaro dut. Baita guek ere. Bai. Oso indartu ikusten zaitugu. Bai, nabil motivazioa, nire ekipoarekin danarekin nabil oso gogor da ezkerra da eureri. Eurek aguantatzen didate beti. Bueno, orain arte, ez dakit munduko txapelketarekin amets egin duzu. Ez, pausuko. Hanik Europako txapelketa izan da nire soinua da lortu doia. Bueno, zelan ospatu behar duzu? Familiarekin, lagunekin. Eta bihar noa jatera, eta bakila batzuk hartzera, noa, debara. Kontuz esenekin, eh? Ai, tranquil. Horkoa baino arrizko hundiago izan dut. Tranquil. Zorionak eta ondo ospatu. Zorionak, Kerman, disfrutatu. Bueno, ba... Besterik gabe,